Hori da. Beitu, Maria. Oino laukikoet, bai? Zeleno bestera eskuek etzen ikuste. Beitu. Zenbat bola ditugu hemen? Amar. Eta horrela egiten badugu, zenbat bola ditugu hemen? Bost. Eta hemen? Bost. Orduan, bost. Gehi bost? Zenbat dira? Amar. Bale. Eta nik bola bat kentzen badiot honi, hemen zenbat bola daude? Bat. Eta hemen zenbat bola egongo dira? Bai? Zenbat un? Zortzi behatzi. Bale, orduan. Behatzi. Gehi bat? Amar. Amar izan da. Primeran. Bale. Zenbat ditugu hemen? Bi. Eta alde honetan zenbat ditugu? Bat, bi, iru, lau, bost, zortzi. Bi. Gehi zortzi zenbat dira? Amar. Bale, eta alderantziz egiten badut, Maria? Hemen. Zenbat bola utzi ditugu? Bi. Eta hemen? Zortzi. Kaixo, Jaink? Zertan? Zortzi. Gehi bi, zenbat izango dira? Amar. Orduan, bi gehi zortzi, esan dugu amar. Eta zortzi gehi bi? Amar. Zergaitik dira biak berdinak? Bazen bat berdina dago. Baina ez daude ordena berdinean, ez da? Baten bia dago eta bestean zortzila. Gero zortzila eta bia, bestean bila. Eta? Batean agertzen bada, amar. Bai. Gero hemen guare bai, berdinak dialako zenbakiak esateitugun arta gainaren. Ez ditugulako kentzen eta ez da ere sartu. Bale, kopurua berdina daude. Bale, primeran. Eta hemen ipintzen baldin baizu. Horrela, berriro? Zema daude? Bost, amar. Bale, regletak iningo algenuke hori? Bale. A ber. Primera, eta ipintzen badizut hemen horrela, hemen zenbat daude? Zenbatu nahi baduzu, Sei. Bale, hau pareta buelta emango diot, bale? Bale? Eta oain, hemen sei, eta beste honetan zenbat egongo dira? Lau. Aber, bai, erregeletakin ipiniko deu? Bale, begira, Hemen zema dugu? Bale, eta jarri hemen, itxatxita. Hoixen. Primera, Maria, bauain, hau, bai, ingo duna da, hizkuntz matematikoa pasau. Hortako ze berdeu? Arkatza. Bale. A ber, badakigun hola ipintze deun, hemen iskinak harriko ditu, bale? Hoi da. Hemen? Zuz, barkatu. Hemen ze ipiniko deu, ze zenbaki ipiniko ditu? Berez margotu inberko gehin dituzke gule lengo ez da, pentsau margotuta dazkeula. Bost. Gehi. Hori da, eta gero ikurra hau. Berdin ikurra. Eta hor, ze zenbaki ipiniko duzu? Hamar, primeran da, hau nola adieraziko zenuke? Primeran, ordu lehenengo soka eta bolakin landu deu, ezta? Eta gero regletakin ipini diteu, berez gero regletak margotu itetuzu, gero izkuz matematiko ipintza jozu. Primera maitea, txapeldu.